Donostia, Biarritz, Baiona, eta gure hirien artean dagoen eremu guztiak, Europako eskualde garrantzitsua osatzen dugu. Gure historiak eta gure izaerak elkarren artean lan eta bizitzera bultzatzen dugu. Harreman hori, eskua egitea den, naturala eta eskua egitea nahi dugu. Horrexegatik, nahi dugu Donostiaren zat hain garrantzitsua den 2016 urteko kultura hiriburutzaren proiektua gaur hemen aurkeztea.